Gurean, elkarrizketatu nagusi gisa Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Eraitz Saez de Egilaz dugu hemen, beraz ondo etorri Eraitz. Kaixo, egun. Tira, elkarrizketarekin hasteko apur bat osasungintzara begira jarriko gara, ez izan ere, gaur greba dute Nafarroan, langile publikoek ere bat egin dute, eta, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ere egoera ez da xamurra. Nola iristen diozu ez? Protesta honi, greba honi, eta gainera, EAN ere ez, badira hainbat protesta martxan. Bai, gukarri eta garbi Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez, baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da, guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko ambizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere. Bai, ez izan ere Nafarroan eta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin batean badira aldarri batzuk eskutik doazenak lurralde bietan eta, bestak beste Euskal Herria Bilduk legegintzaldiko edo, 2023 urte honetako lehenbiziko bilera horietan azpimarratzen zuen erronka nagusi bat, Osakidetzan eraldaketa bultzatzea izango zela, ez hor zer da bilatzen duzuena. Guk argi daukaguna da, orain arte instituzio publikoetan ere defendatu izan ditugun aldarri horiek gaur-gaurkoz geroz eta geriagoak diren arazo batzuetan ez ikusten ditugula. Gainera osasun publikoa hitz egiten dugunean, nolabait bada guztiok ikutzen gaituen gai bat eta guztiok bizi dugu modu kezkagarrian edo alarma egoera batetik ere Osakidetzan bertan gertatzen ari dena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa mailan ikusten dugulako itxaron zerrendak nolakoak diren, edo eta horren bueltan denok dugulako historioren bat kontatzeko edo adierazteko ez, eta saldatzen gaitu ere egoera horrek, baina aldi berean ere, eta uste dut hori azpimarratzekoa dela, guztiok ezagutzen ditugu ere osasun langileak, beraiekin harremanetan gaudelako, gertukoak direlako, baina beraiek atenditzen gaituztelako profesionaltasun osoz ere, eta ikusten dugu beraien lan baldintzak ez direla behar bezain duinak, eta ez direla bermatzen, eta etorkizunean ere ez dakigula zer pasako den Osakidetzaren arloan, ez? Orduan, guk argi daukaguna da, orain arte egin ditugun aldarri horiekin bat egiten dutela, gehiengo sindikalak deitu dituen mobilizazio horiek, eta gehiengo sindikala eta osasun langileak ere lanean ari direla hori dena bermatu ahal izateko, eta guk orain eta beti egin dugun bezalaxe aldarri horiek eramango ditugu dagokion instituzio publikoetan defendatzera, ez? Ezinbestean pentsatu behar dugulako osasun sistema publikoa denona dela, denona izaten jarraitu behar duela, eta guk defendatu ezean ikusten ari garen privatizazio egoera horrekin jarraituko dela, eta nahita ez, atera behar garela kalera, eta osasun langilek exigitzen duten horri aterabide bat eman behar zaiola. Eta Jaurlaritzak muzin egin arren, bertan jarraituko dugula. Izan ere hor badira langileen aldarriak, baina era berean ere salatu izan duzue askotan Osakidetzaren gobernantza eredua, bera ez hor bestak beste ere bada Donostialdeko esiaren bertan gertatutako kargua betzeak, eta horrek ekarri dituen ondorio guztiak. Bai, ikusten ari garena da, azken hilabeteetan, urteetan ikusi dugun nola baiteko privatizaziorako joera bat, gobernantza eredu estanko bat, eta zarkitua geratu dena ere, eta egungo errealitateari erantzuten ez diona, eta azken hilabeteetan ikusi dugu da gatazka horrek gain hartu duela, eta benetako arazoak sortu direla Donostialdeko esian bertan, baina beste eremu eta arlo askotan ere ez, orduan horri bestelako aterabide batzuk eman alizateko guretzat ezinbestekoa da osasun langileak entzutea, beraiekin harremanetan izatea, eta gobernantza askoz normalago bat edo horizontalago bat martxan jartzea Osakidetzak berak ere, eta dauden aldarri desberdinak, OPEen kasuekin ere azken asteetan kaleratera direlako hainbat osasun langile, ikusi beharko dugu ere zer gertatu den bertan, eta nola emango zaion bestelako aterabide bat ezin duguna jarraitu da, eta uste dugu gainera Jaurlaritzak zentzunetan, eta sagardui sailburuak berak entzungor egiten diola denbora guztian, oposiziotik egiten diren kritika horiei, baina batez ere entzungor egiten diola osasun langileak exigitzen ari diren horiei, eta
herritarrek sufritzen dugun eguneroko karga horri ere. Eta herritarrek sufritzen dituzten kargez, gaztei begira jarriko gara une batez, izan ere orain gutxi gazten emantzipaziora begira eta apurrate gaur egun den egoera aldatzeko proposamen bat aurkeztu zenuten, ez? Zertan datza edo zer erantzuteko? Bai, guk argi daukaguna eta ikusten duguna gaur egun emantzipazio tasak berak bera egin duela izugarri Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baina orokorrean Euskal Herrian bertan arazo larri baten aurrean gaudela eta zentzu horretan adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizitzen ari garena drama bat bezala irudikatu dezakegula, ez? Gazteo gure bizitzen gain erabakitzeko izan beharko genukeen erabakimen eta gaitasun horri denbora guztian oztopoak ikusten dizkiogulako eta ikusten dugulako ez dela gai, ez gerela gai momentu hauetan gure bizitzak autogobernatzeko edo gure bizitzen gain erabaki errealak hartu alizateko eta batez ere erabaki horiek denboran ere sostengatu daitezen orduan. Egoera larri honen aurrean gogoratu behar da adibidez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emantzipazio tasa estatuko baxunetariko bat, altuenetariko bat, baxunetarikoa tasa eta emantzipazio adina altuenetarikoa dela, ez da, orduan, hemen askotan esan izan du da, hemen gauzak ondo doazela eta oasi batean bizi ahal izan garela, baina hori ez da horrela izan sekula eta desde logo agerian geratzen da ere egoera honetan. Guk horren ondorioz, emantzipaziorako neurri batzuk aurkeztu ditugu, berehala aplikatu beharko liratezkeenak instituzio desberdinetan. Bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoako gobernuari dagokionen, bai Nafarroako gobernuari dagokionen, baita beste instituzio publiko batzuetan ere. Etxe bizitzari eta enpleguari eragiten diotenak. Eta gehienak planteatzen duguna da, soldatari dagokionean 1.400 euroko soldatak bermatu behar direla, eta etxe bizitzari dagokionean gure bizitzak alokairuan egitea bermatu behar dutela instituzio publikoek ere, eta horretarako neurri desberdina jarri ditugu. Izan ere, zein da, bintzat Euskal Autonomia Erkidegoan gaztei bideratutako etxe bizitzen egoera, ez da kantitate aldetik, okupazioaren aldetik? Bueno, hemen arazo larri baten aurrean gaude eta hori gainera behin baino gehiagotan adierazi dugu, ez? Etxe bizitza oinarrizko eskubide bat izanagatik ere negozio iturri bilakatu dela eta gaur-gaurkoz arazo larri baten aurrean aurkitzen garela, baina eske gainera ikusten ari garena da hilabetetik hilabetera egoera gehiago luzatzen dela denboran eta arazoa handitzen eta areagotzen ari dela eta etxe bizitzarenak jada gaina hartu zuela esaten genuen orain dela urte eta hilabete batzuk, topea jo duela esan dezakegu, baina ikusten dugu ere aurrerantzean okerrera egin dezakela ez baditugu neurriak eta bermeak jartzen gaur-gaurkoz. Azken aldian adibidez, gauza pertsonalengatik bilaritu behar izan du naiz, idealista bezalako plataformetan Donostian etxe bizitza baldortzeko eta gaur egun ez dago da etxe bizitza bat 800 eurotik jesten dena. Eta 800 euro gela bateko etxe bizitzetaz hitz egiten ari garenean. Orduan, alokairuaren prezioa eremu pribatuan izugarri altua da, baina alokairu publikora begira jartzen balin bagara ere, ikusten dugu badirela 60.000 eskatzaile gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta eskaintza 26.000 etxe bizitzakoa dela. Orduan, drama honen aurrean, egoera larri honen aurrean, hainbat eta hainbat neurri hartu daitezke. Alokairuak mugatzetik hasita, prezioa mugatzetik hasita, alokairu pribatuari dagokionean, etxe bizitza parke publikoa handitzeraino, ez? Eta ikusten dugu behin eta berriz Jaurlaritzak adibidez ezetz esaten digula neurri horiek hartzeko momentuan, eta entzungorra egiten diola gazteek dituzten arazoi, baina orokorrean ere gizarteak duen arazo batiz. Etxe bizitzaren arazoa ez da partikularra, ez da gazteena bakarrik, eta zoritxarrez ikusten dugu denboran zehar ziurgabetasun hori handitzen eta areagotzen doala. Izan duzu ez, ezkor dela Jaurlaritza ez, alako neurriak aurreatara nahian, zein da atzean den nahia edo arrazoia horretarako? Guk argi daukaguna da, azken urteetan Jaurlaritzak hartu dituen neurriak ez direla nahikoak, ikusi dugulako nolabait momentuari erantzun alizateko eta benefizio bat lortu alizateko edo nolabait partxe bat jartzeko politikak planteatu dituztela orain arte eta hor politika izarra litzatekeena Jaurlaritzarena gaztelagun bera da, baina gaztelagunek oinarrian egiten duena da zuri ematen zaizun dirua gazte bezala alokairu eskandalagarri bat ordaintzeko zuzenean jabearen poltsikora doa, ez? Gazte batek hartzen duenean gaztelagun alokairu ordaintzen du horrekin, baina oinarrian prezio horiek bermatzen eta inkluso justifikatzen ari garela ere esan dezakegu.
Baina horretaz gain Jaurlaritzak izan du eskumena gazteria politiketan eragin ahal izateko, izan du aukera bestelako politika batzuk martxan jartzeko, eta ez dira planteatu. Planteatu diren gauza bakarra da, eta hori jada Artolazabal bera sailburua, gazteria sailburua zenean ere, adierazi zuen bezala, aisialdi politikak egitera dedikatu da orain arte. Horiei balorea kendu gabe, edo balioa kendu gabe, emantzipazioari lotutako estrategiarik ez da izan, eta gaur-gaurkoz gazteria legea onartuta ere, ez da bide horri bat markatzen emantzipazioaren inguruan hitz egiteko. Ulertzen delako behin eta berriz emantzipazioa dela nolabait gurasoen edo tutore legalen etxetik alde egitea, eta behin alde eginda jada arazoa konpondu dela. Baina nork bermatzen digu guri ez, behin alde eginda ibilbide horiek, bizitza prozesu horiek modu sostengarrian, modu erosoan eta modu oparoan garatu ahal izango ditugula, ez? Hori dena ez du bermatzen Jaurlaritzak. Eta ibilbide horretan ez gazteek egin gurako luketen, ibilbide horretan, aipatu dituzu zenbait horma, batetik soldatak, bestetik, emantzipazioa din horretan eragiten duten beste hainbat kontu badira ez, berez gazteek ez zer egin behar diote aurre, emantzipaziorako sarbiderik eukiteko. Gaur egun agerikoa da gazteek adibidez etxe bizitzaren arloan zailtasun errealak dituztela, etxe bizitza batera sartu ahal izateko, alokairu pribatuan eskatzen diren baldintzak eta beharrizanak izugarri gogorrak direlako, kontratu mugagabeak exigitzen dituzte askotan, edota hainbat eta hainbat gauza, ez? Horretaz gain ere ikusten dugu adibidez bataz beste azkeneko ikerketek adierazten dutenaren arabera, gazteek kobratzen duten soldataren 80% bideratu behar izaten dutela etxe bizitza ordaintzera, alokairua ordaintzera. Ordan, alokairuari dagokionean alternatiba oso gutxi existitzen dira, esan bezala alokairu publikoa eskasa delako eta pribatua ez dagolako erregulatuta eta bakoitzak bere bidea egin beharko duelako eta askotan oso zaila delako horrera ateratzea bera ere ez. Baina soldatari dagokionean ere prekaritate infinitu batean bizi gara. Eta ikusten dugu nola hainbat eta hainbat enplegutan prekaritatea sustatzen den eta gainera adibidez Jaurlaritzak pizgarriak ematen dituela hainbat enpresei programa desberdina dituelako gazteak enpleguratzeko eta pizgarri horietan ez da baldintza bezala zehazten, gazteak prekaritate horretara ez kondenatzea, ez? 6 milioi euroko aurrekontua bideratu zuen 2020 urtean lehen aukera bezalako programa batera Jaurlaritzak, eta 500 kontratu, baina zerbait gehiago bakarrik egin ziren, baina gainera 500 kontratu horietatik 200 bera ere praktika kontratuak izan ziren, orduan arazoa areagotzeaz gain, ikusten dugu honi aterabide bat eman ahal izateko ezarri behar direla prekaritatea diruz ez finantzatzeko neurri zehatzak eta konpromiso hori hartu behar duela Jaurlaritzak. Ez baina horre, soldatak aipatu dituzu batetik, prekaritatea bestetik, eta orain gutxi ere Jaurlaritzak gazten enpleguaren datu batzuk eman zituen, soldatei begira ez, prezioa zenbatan zen, eta 10 urtetik ona jaitsi egin da hori gainera ez, beraz, hor lan merkatuan ere, berez, arlo politikotik ere badanon eragin. Bai, 150 euroko jetxiera ikusten dugu azken 10 urteetan, ez? Jaurlaritzak berak gazteen emantzipazioari lotutako estrategia bat aurkeztu zuen orain dela hilabete batzuk, eta estrategia horretan datu batzuk atera zituen, eta datu horiek eskandalagarriak dira, soilik Jaurlaritzari batzuetan entzungo egiten dela Jaurlaritzak, eta ez duela ikusi ere nahi bertan zer planteatzen den, ezta? Soldatari dagokionean ezinezkoa da bideratzea bizitza duin bat zentzu horretan. Eta gainera ikusten ari gara horretaz gainere ez, gentrifikazioak, turistifikazioak gure herrietatik alde egitea eskatzen duela. Eta nolabait, uneoro gazteak ziurgabetasun egoera baten daudela, bai etxe bizitzari, bai enpleguari dagokionan, eta ez dakigula denboran zehar zenbat iraungo duen horrek, eta ez dakigula etorkizunean ere zer espero daiteken. Eta askotan ez gara konturatzen ere familiaren babesari esker egiten dugula aurrera, baina zer gertatzen da familia referenterik ez duten gazteen kasuan, egoera sozioekonomiko zaurgarriak bizi dituzten familien kasuan, horien kasuan emantzipazioa da ezinezko bihurtzen da ia, eta orduan horren aurrean nolabaiteko estrategia eta plan estrategiko integral bat ez izatea eta momentu oro partxeak jartzen aritzeak ez du balio, edo ez dugu behintzat ematen benetako emantzipaziorako aukera errealik. Bai, ez baina hor, aipatu duztu ere, politika publikotatik soilik irauli alko litzatekeela hau, bestela arlo pribatuari mesede egingo zaiolakoan, eta hor beraz aipatu dituzu ez lehen neurri batzuk emantzipazioarekin lotuta ere, zein beharko litzateke izan lehenengo pausua?
guretzat badira neurri batzuk berehala hartu beharko liratezkenak, ez? Eta horien artean badago etxe bizitzari lotuta uste dugula benetan gure bizitza ibilbideak alokairuan egitea bermatu behar dela, alokairua ere alternatiba egoki bat iruditzen zaigulako, eta zentzu horretan arlo pribatuan daukagu arazo handienetariko bat, eta hor ezinbestean alokairuak mugatu behar dira. Eta jada ezin gara gehiago itxaroten ibili, eta iruditzen zaigu ere orain arte egin ditugun proposamenak, lege proposamen bat kasu, onartu beharko lituzkeela jaurlaritzak berak, ez? Baina horretaz gain ere gure ustez gure eskualdean bizitzeko aukera izan behar dugu, guretzat importantea da gure komunitateari errotuta bizitzeko eskubide hori, ez? Eta gure eskualdean gure bizitza ibilbideak egiteko, etxe bizitzara 130 bakarrik bideratu beharko genuke gure soldataren 130, baino ez, eta horretarako neurriak hartu behar dira. Eta era berean ere alokairu merkatu publikoa edo parke publikoa handitzeko badira hartu daitezken hainbat eta hainbat neurri, hoien artean adibidez, etxe bizitzak lehentasunez erosteko eskubide hori garatu beharko luke jaurlaritzak. Eta enpleguari dagokionean guk 1.000 euroko soldata exigitzen dugu, eta uste dugu hori zehaztu behar dela. Ze Europako gutun sozialak adierazten du herrialde baten batazbesteko soldataren 60% izan beharko litzatekeela gutxieneko soldata, eta hori hemen 1.000 euro da, ez dira 1.020 euro, eta horrek planteatzen du horri aterabide bat emateko hori sustatu behar dela. Baina sustatzeaz gain ere, enpleguratze programa desberdinetan gaztei dagokienak edo bestelakoetan planteatu behar da 1.000 euroko soldatak bermatu behar direla, eta kontratu horiek mugagabeak izango direla, eta ez direla partzialak izango, ez? Prekaritatera kondenatuta bizi diren gazte horiek adibidez ez dutela jarraituko praktika kontratuak egiten eta horiek sustatzen. Orduan, horiek hartu ezean, gaur-gaurkoz, ez dugu uste hartzen diren neurriak etorkizun duin bat bermatzekoak izango direnik. Urkulluren gazte politikak kritikatu izan dituzue maiz, baituzue proposamenak biderik ikusten duzue edo, hauek aurrera ataratzeko biderik? Zaila izan da, Urkulluren mandatu honetan hasteko gazteria politiken inguruko hausnarketa serio bat egitea, ze apenas egon dira gazteria politikak, esan bezala ere Artolazabal sailburuak sail hau hartu zuenetik eta gazteria politikak hartu zituenetik gazteria lege bat egiteaz gain oso neurri gutxi ikusi ditugu benetan bestelako errealitate bat mahai gainean jarri ahal izateko. Ez dira bermatzen gazteen emantzipaziorako ibilbidean hitzak, ez da bermatzen gazteen emantzipazio hori denboran luzatzeko aukera errealik, eta ikusten dugu nola momentua iristen denean erantzuten diotela nola baiteko improvisazioz, eta batez ere partxe horiek jarriz eta jakingabe oso ondo zertara joan behar direnez. Ez da elkarrizketa serio bat egon oposizioarekin, eta batez ere, eta guretzat larriena, ez da elkarrizketa serio bat egon gazte eragileekin, gazteekin, eta benetan parte hartze politikorako ez da aukera errealik izan, ez? Orain estrategia bat dago mahai gainean, gazteria emantzipazio estrategia bat, baina horretan ere ikuste ditugun neurriak hasteko ez dira berriak, orain dela urte batzuk eta orain dela hilabete batzuk jada hartuak izan dira, Gaztelagun bera dago neurri horien artean eta Gaztelagun 2019 dago hemen, beraz neurri berriak apenas daude, baina ikusten ditugunak ere ez dute etorkizunean izan ditzakegun galderak antizipatzeko aukerarik ematen. Eta horrek adierazten du gazteria politikak ez direla sekula izan lehentasuna jaurlaritzarentzat, eta ikusten dugu ere nolabait aukera bat ematen dietela neurri zehatz batzuk aplikatzeari, baina neurri horiek ez direla ondo baloratzen, ez direla analisi serioak egiten, eta ez dela ikusten agenda politikoaren erdigunean gazteen emantzipazioa, ez? Eta arazoa larria izanik ere, guretzat garrantzitsuena da gazteen bizitza duinak eta oparoak bermatzeko ez dela benetako esfortzurik egiten instituzio publikoetatik, eta beti gaudela bigarren lerro horretan. Adiego marko gara orduan ez, aldaketarik emango den, eta horre Artolazabal aipatuzu tarteka, beste gehi bat iritziko diogu izan ere, bere ordezkoa iritsi da jaurlaritzara, atzo bertan ez, sinatu zen akta, eta ekitaldia egin zen, eta, Artolazabal bertan izan denetik, sail horrek ez, gizarte politiken saia, justizia saia, eta berdintasun saia ere ez, bere esku izan da, eta, eman ditu titularrain bat, nola baloratzen duzu bere ibilbidea? Artolazabalen saia bera guk hasieratik adierazi genuen
lan gehiegi zituen sail bat zela eta makrosaia deitu izan zitzaion ere bere momentuan eta iruditzen zitzaigun eta iruditzen zaigu oraindik ere gauza gehiegi abarkatzen dituela bertan, ez? Hasiera batetik ikusi genuen adibidez gazteria politiketan improvisazio orokor bat ikuste genuela eta hori zela zoritxarrez bizi genuena eta ikusi dugu nola gazteria politikak lehendakaritzara pasa direnez, eta horretan ez du behar adinako lanik egin. Baina bestelako gaietan ere, adibidez berdintasunari dagokionean, hasieratik adierazi genuen hori ez dela bidea, eta ezinbestean lehen zegoen bezala berdintasunak lehendakaritzan egon beharko lukeela. Eta hori izan da gure aldarria eta aldarri berdinarekin jarraitzen dugu, ze ikusten dugu adibidez, saio horretan ez dagoela berdintasun zuzendaritzarik edo ez dagoela baldintzarik berdintasuna beste modu batera, ez, gestionatzeko eta landual izateko patxadaz eta gaitasun osoz, ez. Baina berdina esan dezakegu ere justiziari dagokionean, bai egon dela transferentzia bat, eskumen batenak hartzen eskumenari dagokionean, baina gainontzeko gaietan nahiko berandu eta improvisazioz ikusten dugu eta ez ditu eman beharreko adinako erantzunak eman eta berdin esan daiteke gizarte politiken arloan ere. Azkeneko pleno kontrolean adierazi genuen izugarrizko suspensoa eramaten zuela gizarte zerbitzuen sistemari dagokionean, ez? Ez dituelako garatu beharko lituzken hainbat eta hainbat dekretu lan, ez dituelako adibidez ratioak egoitzetan, ez? Eta bere esku dauden langile horien lan baldintzak begiratzen balin baditugu edo zaintza sistemari erreparatzen balin badiogu oso feminizatua den eremu bat izanik ez ditu aurrera pausoak eman termino horietan. Beraz, uste dugu askoz ere lan oparoagoa eta positiboagoa egitea posible litzatekeela ikusita ze lankarga duen eta ikusita agian guztiz garrantzi handiko saila gestionatu duela. Bai, ez, baina, amaika kontu sartzen dira sail horren barruan, oin badirudi, beste pertsona batek jarriko diola aurpegia horri, uste duzu aldaketarako tarterik izango dela hor? Ba, ezin esan dezakegu, ezin antizipatu dezakegu etorkizuna bera ere, baina egia da Artolazabalen saila, makrosaia izatea jaurlaritzaren ardura dela edo gobernu programaren ondorio bat izan dela edo beraiek hartutako erabaki bat izan dela, ezta? Orduan, etorkizunan etorriko dena, jakingo dugu zer izango den, baina desde luego persona beste bategatik aldatuta ere ezinbestean ez ditugu ikusiko eraldaketak, hainbat eta hainbat etxeko lan gelditzen dira egiteko eta batez ere ikusi behar da jaurlaritzak ze prioridade dituen. Eta jaurlaritzen prioritateen artean ez da sartu gaur-gaurkoz gizarte sistema egoki bat planteatzea herri honetarako, zaintza krisiaren aurrean benetako alternatiba errealak eta integralak planteatzea instituzio publikoetatik edo eta berdintasunari behar lukeen zentralidade politikoa ematea, ez? Eta zer esan izek ez gazteria politikei dagokienean, ez? Orduan, ezin jakin, baina valorazio positibo edo negatiborik ere ezin egin dezakegu. Hor beste lehentxeago espetxeen eskumenaren transferentzia aipatu duzu, ez? Aldaketak ikusi ditugu gerora, nola baloratzen dituzu, ez? Ibilbide hau kasunetan izan ere, azken asteetan ere, Euskal Presoekin lotutako hainbat berri iritsi dira. Bai, guk hor ikusten duguna da, transferentzia bera positiboa izan dela eta izan daitekeela gure realitate politikorako eta sozialerako, ez? Uste dugu transferentzia hori garrantzitsua dela, bestelako kartzela eredu baten inguruan ere aritzeko eta hemen erabakiak hartu ahal izateko eta erabaki horiek gure realitatearen arabera gestionatzeko eta horiek implantatzeko hemen, baina bai ikusten duguna da eta askotan ez, errelato politikorako ere transferentzia bat izan dela edo transferentziaren hasierako momentuetan asko errelato politikorako erabiliz dela, Euskal Presoek kasu honetan egin beharreko gauzez aritu zirelako askotan Artolazabal bera ere, baina guk ikusten duguna da ezinbestean Euskal Preso politikoek gainontzeko presoek izan beharreko eskubide berdinak izan beharko dituztela, ezinbestean salbuespenezko egoera eta politika horiek eta justizia hori alboratu egin beharko dela eta sistematikoki beraiek izan beharreko eskubide guzti horiek bermatuak izan beharko direla, baita hemen dauden kartzeletan ere ondo egon daitezen eta ibilbide oparoak izan ditzaten bermean jarri beharko direla eta jaurlaritzak ere baduela zer egina.
Eta azken egunotan, sail horri tiraka iritsi da memoria historikoaren legea bera, akordioa, Elkarrekin Podemosekin batera, nola baloratzen duzu hau? Bueno, aztertu beharko da zehazki akordio horrek zertan datzan, ze ekarriko duen ere etorkizunera begira guk termino horietan, oraindik ere negoziazio fasean jarraitzen dugu, lege hori ez dago itxita eta badira aukerak edo dana dalakoa eztabaidatzen jarraitzeko oraindik ere Podemosek egindako akordio horren balorazioan ez gara sartuko, baina bai guretzat ezinbestekoa dena dela bi mailatako biktimen aurrean aurkitzen garela askotan eta frankismoak eragindako biktimak bigarren mailakoak izan direla edo horrela baloratu izan direla ere instituzio publikoetatik eta berme politiko erreala jarri behar direla aurrera begira hori benetan beste modu batera izan dadin, ze herri honetan gertatutako guzti horrek izan behar duela kabida lege horretan eta memoria historiko kolektiboa eta denona izango dena eraikiko balin badugu denon minak, denon egoerak eta denon bizipenak bertan plasmatuta izan beharko direla, beraz guk helburu horrekin abiatu genuen negoziaketa eta oraindik ere ikusteko gaude negoziaketa horrek zer emango duen. Eta memoriarekin lotura ere badute torturek, ez da, eta justu astelen honetan ospatu zen norbait esatearren torturaren aurkako eguna, eta hor, hainbat ekitaldi ikusi genituen, adierazpenak, hala ere, bai, jendeak botazuela faltan, bai, Nafarroako gobernuaren kasuan zein EAEkoan, adierazpen instituzional baten falta. Bai, zoritxarrez, oraindik ere bagaude momentu batean, egia justizia eta erreparazioaz hitz eginda ere, edo hitz eginagatik ere, hainbat eta hainbat errealidade ilunean gelditzen direnak, ez esanik ez torturarenak, milaka euskal herritar izan dira torturatuak, eta horrek inplikatzen du horri aterabide bat emateaz gain, bertan gertatutakoa ere ikertu behar dela, eta etorkizun bat eraikiko balin badugu, eta denok izango dugun, imaginario kolektibo horiek eraldatzeko aukera izango balin badugu, nahita nahi ez jakin behar dugula zer gertatu zen, eta torturaren egunak Joxe Arregiren urte muga bati erantzuten dio, baina 14 pertsona izan dira eraiak Euskal Herrian, Euskal Herritarrak torturatuak izan direlako, eta 5.000 pertsonatik gora izan dira torturatuak. Horrek inplikatzen du hemen badirela min batzuk oraindik ere azaleratu ez direnak, badirela egoera batzuk oraindik ere jendeak behar bezala egian ezagutzen ez dituenak, eta ezin dugu utzi. Euskal Herrian gertatu den guzti hori atzean ezin dugu utzi, eta ezinbestean jakin behar dugu zer gertatu den ikertu behar dugu, baina jarri beharko ditugu bermeak ere, gertatu den hori berriz errepikatu ez dadin, eta ikusi beharko dugu ere zergatik eman diren egoera horiek, eta torturatuen kasuan oso latza izan da, behin baino gehiagotan adierazi da, herriak berak adierazi du ere oso latza izan dela, eta horrekin ezin dugula, karga horrekin edo motxila horrekin ezin dugula jarraitu eta instituzio publikoek egin beharko dute kritika bat hemen gertatu denaren inguruan, eta adierazi beharko dute etzela justua izan, eta estatuak eragindako violentzia horrek erreparazioa egia eta justizia exigitzen duela. Eta ezinbestean hori ja etorri beharko den zerbait da, ze nik uste dut herritarrek ja ez dugula ulertzen herri honetan gertatutako gauza batzuk beti atzean geratzea eta inork ez atera biderik ematea. Elkarrizketarekin bukatze aldera eraitz, kontu hauek alaxe utzita, hauteskundeak batoz aurki, maiatzean izango dira, eta Euskal Herria Bildutik, nola ikusten zarete erronka berri hauei aurre egiteko? Egia esan, ni pertsonalki oso emozionatuta eta nahiko pozik nabil azkeneko asteetan, egia da ere agian ez dudala aukerarik izan herri asko zapaltzeko edo herri askotan egoteko, baina Maialen Iriarte bera gertutik egoten naizenez berarekin, berak adierazten duenaren arabera izugarria izaten ari da, kasu honetan Gipuzkoan nahi ez izugarria izaten ari da, jendearen babesa, emozioa eta alaitasuna ere zentzu horretan. Adibidez, Pasaian bertan aretoa bete eta nolabait emozio kolektibo hori ikusten zen. Baina nik balioan jarri nahiko nuke adibidez, azken asteetan eta azken egunetan ikusten ari garen hautagaitzen edo alkategaien oparotasuna. Eta balioan jarri nahiko nuke adibidez ere, zenbat gaztek hartu duten aurrera pausoa hori emateko, ambizioz emateko lekukoa, eta nolabait hainbat eta hainbat alkategai gazte izango ditugula Euskal Herrian, Lizarra, Tafaia, Tutera, Irunberri, Zizur, Berriozar, Bermeo, horiek denak gazteak izango dira, eta askotan adierazi da ea gazteak non dauden politikan, edo ez dugula parte hartzen, edo dena delakoa, eta
hemen gaude eta gainera geratzeko etorri gara, baina batez ere izugarrizko ambizioz eta ilusioz izango ditugu, beteta izango ditugu urrengo hilabeteak, eta uste dut EH Bilduko komunitateak badakiela hauteskunde hauek irabazteko momentuan gaudela, 10 urteek irakaspen asko eman dizkigutela, eta orain arte adirazi digutenaren kontra gai garela hau egiteko, askoz gehiago egiteko, gobernatzeko, eta gai garela errealitateak eraldatzeko, eta beraz, balioan jarri gure hautagai guztien kemena, indarra eta ilusioa, eta emozio kolektibo hori elikatzera goaz. Aipatuzun ilusio horri helduta, hemen utzu behar du elkarrizketa eraiz, mila esker gaur gurean izatearren.